Argiak 100 urte betetzen ditu eta hori ez da edozer gauza, zorionak. Urte urrena ospatzeko ekimen ezberdinak egiten ari dira, urtean zehar eta hilabete honetan, gurean ere San Telmo Museoan ospatzen lagundu nahi diegu. Ez dut luzatu nahi, asko gaudelako hitz egiteko, baina bai aipatu, jardueraz gain, maiatzaren bukaera arte, museoaren erakusketa iraunkorrean, orain gauden leku honetan, ikusgai izango direla Argia aldizkariaren lehen alea eta beste batzuk, ikusi duzuen bezala, eta baita urte urrenaren inguruan egin duten ikusentzunezkoa. Bueno, euskeraz eta Euskal Herri osoari zuzenduta aritzen den Argia komunikabideak 100 urte bete ditu aurten, eta 100 urteko ibilbide horretan bada zer ospatua, bada zer ikasi, bada zer dastatu, bada zer pentsa. San Telmo Museoaren laguntzaz urrengo egunetan egingo ditugun emanaldiek horretarako aukera emango digute euskerazko edabideak preziatzen ditugun euskaltzaleoi. 4 emanaldi hauetako bakoitza izango da bakarra, propio ziklo honetarako prestatutako edukiak baitira. Eta bueno, Argiako lantaldea ba oso gogobetetuta eta eskertuta dago osatu den kartel indartsu honekin. Emanaldia eskainiko duten kide denak baitira euskerazko komunikazioan hankak urratutakoak, iraganera bezala etorkizunera zorrotz begiratzen dutenak, aurrera ateratzeko jarrerarekin. Eta bueno, jarraian banaka entzungo ditugu, bakoitzak prestatu duen emanaldiez edo. Koldo Izagirrek irikiko du zikloa, Mendearen umeek munduari desafio hitzaldiarekin, eta hor prentsaurrean badago ba pixkat azalduta zer izango da. Eta urrengoa emanaldi emango duena, ba izango da 100 urte 100 irudi, eta bueno, Antxon Olariaga eta Joseba Larrotxe azaldu dugu. Azaleko irudiak, artikulantzako ilustrazioak, morezintak, kartelak, Euskal Herriaren iruditeria kolektiboari hainbat ekarpen egin dizkio Argia aldizkariak 100 urtean zehar. Eta asko izan badira ere, irudien langintza honetan parte hartu duten marrazkilariak, hitzaldi honetan, Antxon Olariaga eta Neroni Josebizki izango gaituzue mintzalari. Antxonek 4 hamarkadatan zehar Argiarentzako egindako marrazki garrantzitsuenen errepasoa egingo digu. Testu eta irudien arteko harremanak, umorea, euskara bera komunikazio tresna, postergintza, komikilanak, diseinua, ibilbide luzerretan lagun izan ditu, ezta? Ni ordea, asko zen zibilbide laburrago izan da, saiatuko naiz azken urteetako tendentzia berriak erakusten, eta aldudan neurrian gure lanaren barrunpeak nolakoa diren azaltzen. 100 urte asko ote diren ez dago oso garbi, batez ere poesia maite eta bizi badezu. Jose Mari Ospolaza, Xalbardin, Josu Landa eta Irurok, errezitaldi, kantaldi, ikuskizun bat, emango dugu maiatzaren 24an ostiralean, gainerako guztia sorpresa. Nik Argiaren 100 urte horiek markatzen duten bizkarrezurrean bermatuta euskarazko kazetaritzaren errepaso bat egingo dut, kazetaritza horren ezaugarriak eta ajeak ateratzeko, boligrafo gorri bat hartu eta horrekin markatzeko. Bilduma ez da izango batera ortodoxoa, heterodoxoa izango da, eta bueno, bukaerako puntue esango dizuet beste gabe. Ateratzen dana da, euskarazko kazetaritza estigmatizatu bat izan dela. Hoxe.